Rubiusekin gaude, zemoduz zaude, Rubius? Ondo, baina astu zait kamara Madriden. Ze bideo atera dituzu? Asko, baina gehien gustatu zaidana izan da Hello Neighbor. Eskerrik asko elkarrizketagatik eta beste bat arte. Agur! Kaixo, hemen gaude Vegetarekin Euskal Herrian. Zer modu zaude Vegeta? Oso ondo, baina astu zait mobila Madriden. Zer bideo atera dituzu? Asko, baina gehien gustatu zaidana Minecraftko mina abandonada izan da. Eskerrik asko elkarrizketagatik eta beste laino. Agur. Kaixo, gaur Arianarekin gaude. Zer modu zaude, Ariana? Oso ondo nago, baina nire hamsterra hilda. Ze pena. Bai. Nola joan zaizu gira? Oso ondo. Denbora daukazu? Bai, baina oso gutxi, gero kontzertua daukat. Hau izan da guztia, agur. Agur. Kaixo, gaur Niki daukagu gure artean. Kaixo. Zer modu zaude, Niki? Nekatuta gira bukatu dudalako. Lasai, hau oso gutxi iraungo du. Zer besti dakazu gogokoena? Anakonda dut gogoen. Eta zer mofan dituzu? Milioiak eta milioiak. Beno, hau izan da guztia beste batera arte. Agur.